Kaixo, egun guztioi, nire izena Iker Lizeaga da, eta gaur egun NASAko ingenieria naiz. Gustoko izango luke, han egotea, zuekin hitz egiteko, baina tamalez estatu batuetan naiz oraindik, eta beraz, ba, behintzat bideo hau grabatu nahi nizunen, ba, ahal bezain beste edo aldua moduan laguntzeko ez da. Orduan ba, nire ibilbidea kontatuko dizuet, pixka bat. Ni handoengo naiz, han ikasi nuen, handoengo ikastolan. Eta umean nintzenetik, banuen alako amets bat, nolabait, zientzialaria izateko, ez da. Oso gaztia izanik, noski ez nuen oso argi, zer zen zehazki zientzialari izatea, baino banuen alako ideia bat, ezta. Gero ikastola lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza egin nuenean, egia da ideia hori, amets hori pixka bat difuminatu egin zitzaidala, eta azkenean nota honak atera nahi nituen gai guztietan, eta orduan gai guztiekiko alako maitasun bat beratu nuen, ezta. Ez nuen gai berezirik gustoko, baizik eta danak nituen gustoko nola baita, eta hori ba, zaila gertatu zitzaiten gero ba, unibertsitatean zer egin jakiteko, ez da. Baina, bueno, batxilerreko bigarren kurtsoa iritsi zenean, erabaki hori hartu behar izan nuen unibertsitatean zer egin, eta ba, zientzia egiteko amets hori pixka bat berreskuratuz, pentsatzen hasi nintzen, ez da. Ze karrera egin behar nuen ba, zientzialari izateko nola baita. Eta ikusi nuen, ba, zeudela ba, fizika, kimika, geologia edo alako karrerak ba, zientzia puruak zirenak, ez da. Baina hala ere ez nuen oso argi ikusten munduan, nire eguneroko munduan, hori nola erabiliko nuen. Orduan ba, ingineritzak hori eskaini zidan, ez da. Zientzia fundamental horiek nolabait aglutinatu eta erabili eguneroko munduan dauden arazoak konpontzeko, ez da. Orduan ingineritza egitea aukeratu nuen, eta noski ingineritza asko daude, ez da. Orduan berriz ere arazo horrekin egoen, ez da, ze ingineritza aukeratu. Eta arazo hori izan da, azkenean ingineritza industrial egitea aukeratu nuen, Nafarroako Unibertsitateak Donostin duen kampusean, Teknunen. Eta hori aukeratu nuen ingineritza orokorrena zelako, ezta. Eta baita ere, eta hori ez bakarrik unibertsitate honetan baizik eta unibertsitate gehienetan, lehenengo urtea, karrerako lehenengo urtea, normalean komuna izaten da, ingineritza arlo askotan, orduan ba, lehenengo urte hori egin, eta zuk erabaki dezakezu gero nondik jo, pixka bat bigarren eta hirugarren urteak datozenean, ez da. Orduan ala egin nuen, industriala hasi nuen, eta oso gustoko izan nuen egia esan. Baina berriro ere ikastolan bezala ba, arazo berriakin topatu nintzen, ez da. Gai guztiak edo gehienak nituen gustoko, baino ez nuen alako maitasun berezirik horiekiko, ez da, edo batekiko, nola baita esan da. Orduan ba, ala jarritu nuen ikasten, eta ustez, bigarren urtean izan zela, ikusi nuela, aukera zegoela, ingineritza industrialeko masterra bukatzean, master bukaerako proiektua estatu batuetan egiteko aukera zegoela, ez da. Eta aukera hori ingineritza arloan seguruenik munduko unibertsitate onenean egiteko aukera bat zen, ezta? Eta unibertsitate hori Massachusettseko Instituto Teknologikoa da, eta han ba, proiektua egiteko aukera zegoen, ezta? Orduan ba, azkenean lortu nuen, area joatea, ikasketak bukatu nituenean, eta han egin nuen proiektua, sei hilabete egon nintzen. Robotikaren inguruan, nolabait,
eta gero ere ikerketaripenan geratu nintzen kontratatuta, ez da ikerlari bezala. Baina momentu ura iritsi zenan ere ez nuen oso argi oraindik nire bizitza profesionala nondik joango zen, ez da. Baina momentu horretan beka bat iritsi zitzaiten, La Caixako beka bat, Espainiatik, ba, Estatu Batuetan bi urtez ikerketa egiteko, ez da, edozein ikerketa zentrotan. Eta NASAko pertsona bat ezagutu nuen, gutxi gora bera momentu berean, nire perfileko pertsona baten bila zegoena, edo, bueno, behar hori zeukana, ez da. Orduan, momentu hortan, hausnartu nuen, unibertsitatean ikasi nuen guztia aplikatzeko eta munduak daukan arazo oso zehatz bat konpontzeko, ba, NASAn lan egite horrek asko lagunduko zidala, ez da? Eta beraz ala hasi nintzen orain dela 6 urte hemen lanean, eta arrezkeroztik, bueno, gaur egun satelite diseinadore bezala lan egiten dut, munduko profesional askorekin batera, eta oso gustora nago azkenean aurkitu nuen, bilatzen nuen pasio hori, ezta. Eta, bueno, ja, ez dit denbora asko ematen gehiago azaltzeko, baino nire ibilbide hau ikusita eta gomendioren bat eman beharko banu, esango nuke denok, uste dut denok daukagula barruan pasio bat, ezta. Benetan gustuko dugun zerbait. Eta horrekin gainera bizitza on bat edukitzeko aukera dugula. Gauza da hori aurkitzea, ezta, eta nire kasuan ikusi duzu ba urte asko egon naiz ara eta ona ba zehazki zer egin jakin gabe azkenean NASA aurkitu nuen arte edo NASA neu aurkitu zuen arte nola besan, ezta. Orduan ba animatuko nizueke bilatzen jarraitzeko eta kuriosidadez beti ibiltzeko, ezta? Zerbait berria ikusten baldin baduzue eta uste baldin baduzue, ba nolabait gustuko izango zenuketela, ba pixka bat ikertzea edo pixka bat kuriosidadekin horrekin beti ibiltzea, ezta? Eta urte asko ematen baldin baduzue ere, ba bilaketa hortan azkenean aurkituko duzue gustuko, benetan gustuko duzuen hori. Hori izango litzateke nire aldetik esango nukeena, eta bueno, disfrutatu asko ekitaldi hau, eta besarka handi bat Estatu Batuetatik. Agur.